Uztailak 11 ditu gaurko honetan eta dagoeneko igaro dira San Ferminen egunen erdiak, baina festak ez du mantxotzeko trazarik. Abia da bizian doaz jaiegunak eta abia da bizian ere gaurko entzierroa jandila ganadutegiko adardunek 2 minutu eta 11 segundutan egin baitute Santo Domingo aldapako urkuiluetatik ez zen plazaraino doan ibilbidean. Gaur adinekoen eguna ospatzen da egoitarau ofizialean eta hortik kanpo Los del Bronze peñak festak 2017 sariak banatu dituzte. Urtero emakumeen berdintasunaren alde borrokan egin duten Andrei ematen diete sari hori. Aurten zehazkin 70garren eta 80garren hamarkadan musika jotzera kalera ateratzen hasi ziren lau emakumeri eman diete: Elena Fraile, Puig Rekalde, Oian Aldabe eta Carmen Ariasi. Haiek jaso dute, baina beste hainbat emakume musikariren izenean. Horixe beraz, gaurko egunak eskaini diguna. Hiru egun gelditzen zaizkigu oraindik San Ferminez gozatzeko, eta hori guztia hementxe kontatuko dizuegu berria.eusen.